Kaixo, bideo honetan karbonoz, hidrogenoz eta oxigenoz osatuta dagoen konposatu baten formula empirikoa, formula molekularra eta izan daitezken hiru konposaturen izenak nola lortu azalduko dugu. Enuntziatua irakurriko dugu eta datuen artean daukagu 11,5 gramo konposatu. Gero, errekuntzaren produktuen masak, 23 gramo dioksido karbono eta 9,41 gramo ur. Bere masa molarra, 88 gramo zatimol da. Bestalde batetik, karbonoaren, hidrogenoaren eta oxigenoaren masa atomikoak ematen dizkigute. Eta gero galderak. Ba, goazen egitera. Lehendabizi, konposatuaren errekuntza plantatuko dugu. Konposatu honetan dagoen karbono guztia, errekuntza eta gero, dioksido karbono molekuletan dago. Beraz, hemen dagoen karbono, lehen konposatu honetan zegoen. Ba, kalkulatu behar dugu zenbat gramo karbono dagoen 23 gramo dioksido karbono honetan. Karbono dioksidoaren masa molarra kalkulatzen badugu, hau ikusten dugu. 44 gramo hauetan, 12 gramo karbono daude. Uraren kasuan berdin. Uraren masa molarra kalkulatzen badugu, 18 gramo hauetan, 2 gramo hidrogeno daude. 44 gramo dioksido karbonotan 12 gramo karbono baldin badaude, 13 gramo dioksido karbonotan zenbat gramo karbono dauden kalkulatuko dugu. Birketa faktor honen bidez. Berdin egingo dugu uraren kasuan. 18 gramo uretan 2 gramo hidrogeno daudenez, 9,41 gramo uretan zenbat gramo hidrogeno dauden kalkulatuko dugu birketa faktor honen bidez. Eta orain, zenbat gramo oxigeno daukan konposatuak kalkulatu behar dugu. Enuntziatuan, esan digute, konposatuaren masa 11,5 gramo zirela. 11,5 gramo hauetan, 6,27 gramo karbono daude eta 1,045 gramo hidrogeno daude. Faltatzen diren gramoak, gramo oxigeno dira. Beraz, kenketa hau egiten badugu, zenbat gramo oxigeno daukan konposatuak lortuko dugu. Orain, gramo karbono, gramo hidrogeno eta gramo oxigeno ezagutzen ditugunez, formula empirikoa kalkulatzeko eman behar diren pausoak egiten hasi algara. Lehenengo pausoa, gramo karbono, gramo hidrogeno eta gramo oxigeno moletara pasatzea da. Horretarako, biurketa faktoreak erabiliko ditugu. Behin mol kopurua kalkulatuta, haien arteko proportzioa aurkitu behar dugu. Horretarako, zenbaki hauen artean txikiena aukeratuko dugu. Eta hauxe da. Mol kopuru guztiak zati txikiena egingo dugu. Eta hemen daukagu proportzioa. Beraz, formula empirikoa idatziko dugu. Formula molekularraren masa molarra, formula empirikoaren masa molarraren multiploa denez, ondoko formula idatziko dugu. Enuntziatuan, konposatuaren masa molarra eman digute. 88 da.
Bestalde batetik, formula empirikoaren masa molarra kalkulatuko dugu. Eta hemendik n askatuko dugu. Azkenean n berdin bi. Formula molekularra lortzeko, formula empirikoa biderkatu behar dugu bider bi. Eta hementxe daukagu formula molekularra. Eta azken galdera, eskatzen digute izan daitezkeen hiru konposaturen izenak ematea. Ba, frogak egingo ditugu lortu arte. Konposatuak eduki behar ditu. Alde batetik, 4 karbono atomo. Bestalde batetik, 8 hidrogeno atomo. Eta azkenean, 2 oxigeno atomo. Hementxe daukagu 3 adibide. Eta hemen, haien izenak. Urrengo bidrarte, agur!